Euskaraldian parte hartzen dugun belarri prest eta ahobizi guztiok txapa jantziko dugu. Baina norbanakoak ez ezik, entitatek ere neurriak hartu ditzakete hizkuntza praktika euskaldunagoak bultzatzeko. Izan ere, mota guztietako enpresa, kirol edo kultur elkarte, saltoki edo erakundek ariguneak sortuko dituzte. Ariguneak euskaraz lasai aritzeko guneak dira eta euskaraz hitz egiteko aukera bermatzen da une oro bertan. Beraz, mota ezberdinetako ariguneak daude, batzuk esaterako talde berdineko kideen artean sortzen dira eta beste batzuk aldiz herritarrekin harremanetan egoteko espazioetan. Ariguneak identifikatzeko hasi galdera honekin. Ba al dago kide guztiek euskara ulertzen duten talderik gure entitatean? Erantzuna baiezkoa bada, talde horrek ariketan parte hartu dezake, beti ere arigunea osatzeko adostasuna adierazten badute bertako kideek. Lanbidean lanabes izan daiteke euskara. Hitzez ekinez taldean, sar dadila kirol taldean, bulegoan edota kultura elkartean. Bildugunean, egin elkargunea, sortu arnasgunea. Hitzez ekiteko garaia. Euskaraldia.